PSek gogor salatu du beste behin Donostialdeko metroaren proiektua geldiarazteko Eusko Jaurlaritzaren erabakia. Sozialistek adierazi dutenez, Gipuzkoaren garapen estrategikorako beharrezko proiektua da Donostialdeko metroarena. Horregatik, gogor kritikatu ditu EAJ eta Ana Oregi, ziurtatuz proiektua baztertuz, aukera historikoa galduko duela Gipuzkoak. PSeren ustez, mugikortasuna hobetzeaz gain Donostiako metroak garraio publikoa indartuko luke eta bide batez hainbat errepidetako trafikoa baretu. Horrez gain, etorkizunerako proiektutzat jo dute sozialistek Donostialdeko metroarena, argudiatuz obren kostu guztiak 2019 urterako berreskuratuta leudekela. Hau guztiagatik, proiektua geldiraziz gero Gipuzkoak aukera historikoa galduko lukela esan du PSek eta berriz leporatu dio EAJaren gobernuari Gipuzkoa apropos alde batera utzi izana.